Aurrea behi da? Hau bai, Vale. kamerara begira. Vale. Nolako jefa zarela uste duzu? Zakit. Batzuntzako ona, bestentzako txarra eta bestentzako oso txarra. Faltan igartzen duzu telebistaren fama? Fama ez. Ez. Eta lana ere ez. Adrenalina pixkat, hori bai. Futbola? Ala herri kirolak dituzu nahiago. Herri kirolak. Oraindik irakurtzen dituzu egunkariak paperean, ala zuk dena digitala. Nik papera eta arkatza, agenda erraldoi badauka, dena apuntatzen dut. La antigua usanza. Espioi ibiltzen zara beste talde mediatiko batzuen webguneak ikusten? Bai.